36ko sasoi ezain urrinean, luze joko ebanaro, baz baten ernamuinean. Hor dago Durango, gerra gordin gordinean, gaur balitza legez, askoren bihotz minean. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, da ez dugu ahaztu gura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, da ez dugu ahaztu gura. Nor bere bandera eta nor bere ideak, burrukarantza joia zan, jente askoren bideak. Gertuko lagunak, seme alabak senideak, zetaz harro egon, euken pertsona libreak. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu ahaztu gura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu ahaztu gura. La naturaleza no olvida a sus muertos. Yo quiero imaginar que hoy la chimenea que tenemos allá afuera, esa chimenea que nos recuerda los tiempos de la República, emite hasta el más allá, por los caminos de las estrellas, por los infinitos caminos del espacio, mensajes de saludo y de homenaje a todos los fusilados de Durango. Quiero pensar que el río de Mañaria y el río de Zaldívar y el de Abadiano bajan llorando por los que murieron injustamente fusilados en defensa de la libertad. Quiero pensar que Mugarra, Untzillaitz, Aitziqui, Anboto, Eskubaratz se estremecen temblando al recordar el sonido de los aviones que bajaron sobre Durango y derramaron sobre el pórtico, sobre la iglesia, sobre todo el pueblo y sobre los campos, cientos de toneladas de metralla, asesinando salvajemente a los vecinos de Durango. Puede que los hombres olvidemos, pero la tierra, gure ama lurra, la tierra no olvida. Durango euskal herrietako bat da. Anboto eta Aramotz mendikateen oinetan, Ibaizabal eta Mañaria ibaien bazterretan, Durangaldeko herririk nagusiena da. Yo me acuerdo que mis padres eran felices. Vivíamos bonitamente. Él trabajaba mucho, mi padre era muy trabajador. Hogeigarren mendearen hasieran industria hazten eta nagusitzen hasi zen Durangon, aurreko mendeetako nekazaritzak, oihalgintzak eta olagintzak bultzaturik. Durangarrak garai hartan Olma eta Mendizabal bezalako enpresetan lan egiten zuten, edo nekazariak, abeltzainak eta dendariak ziren. Gero deportio bizan jenti hemen. Jenti bierro jaben, fabriketan. Berri honen lan egin nun, lana berri honen fabrikan zapaterian egin nun lana. 1930ean, 8.800 lagun inguru bizi da Durangon. Garai hura hazkuntza garaia izan zen, baita gizarte giro nahasiko eta gatazka sozial handiko sasoia ere. Aurreko hamarkadan piztutako krisi ekonomikoak eta ezkertiarren eta eskumakoen polarizazioak langile borrokak eta grebak ugaltzea eragin du. Mitin euken Jose Antonio Agirrek Frontozarrien mitin euken. Da honek behingo eta rock, karlistak, Viva España, da viva España, da honek drogi gura bien honek txurie. Da enbita, bertsolari enbita, mahai gainera igo ben, da kantau zien, Viva España diarka dagoz, ni bere viva dinutzat, ez dauelako gorrotorikan nigandik Espainiarentzat. Katoliku hau jakin behar du zer dinon goiko juezak. Bestien gauzari bakian itxi, zain du noren abakotxak. Horregatik ba, viva España, izen bai Espainiarentzat, ni bere dino gora Euskadi gauria da ta gauetzat. 1934ko urrian, trenbideetako langileen borrokaldiaren inguruan, ezkurdin eginiko elkarretaratze baten aurka jo dute Guardia Zibilek, eta hiru durangar hil dituzte, tiroz. Gregorio Larrea, 30 urtekoa, Jose Mari Galindez, 19 urtekoa, eta Pedro Miota, 16 urteko gaztea. Heriotzen erantzukizuna, ondoren, zenbait sindikalistari egotziko diete. Los ferroviarios hicieron huelga y allí en las escaleritas, pero todos no salieron. Y cuando salían los que habían ido a trabajar, empezaron esquiroles, esquiroles, los que habían hecho la huelga. Y allí mataron a dos o tres. Callejón de la Muerte, luego le pusieron a esa calle y no había casas. Y allí vivía la mojojonera, una que vendía mojojones con la cesta. Y ese Miota, y ella dice que le llevó a su casa, la arrastró. Cuando le llevaron a Basurto, dice que le dijo a la madre: amá, si me curo, gracias a la mojojonera, y si me muero, me ha matado Tobalina, uno de los guardias. Que los muertos en Ezkurdi, el año 34, fueron disparados por la Guardia Civil. Mi padre era muy inteligente y era sindicalista. Entonces él defendía a los obreros de los ferrocarriles. 1936ko otsaileko hauteskundeen ondorioz, udala eskumakoen esku geratu da berriro ere. Udalbatza berria 10 zinegotzi tradizionalistek, 3 EAJkoek eta 2 errepublikarrek osatzen dute. Adolfo Uribazterra aukeratu dute alkate, geroago, frankismoaren gau ilunean justizia ministroa eta Gorteetako presidentea izango zen Esteban Bilbao durangarraren koinatua. Yo me acuerdo que el padre solía estar en la mesa de los republicanos. Y nosotros, claro, en calle Barría, donde era la escuela, ponían allí los votos. Mi padre trabajaba de moldeador en talleres y fundiciones Olma. Espainian Frente Popularrak irabazi ditu hauteskundeak. Alderdi errepublikarrek eta sozialistek faxistek mehatxatzen duten demokrazia babesteko asmoaz sortutako koalizioa. Ozta-ozta irabazi du Frente Popularrak, baina poza ikaragarria da herritarren artean eta jendetza handiak amnistia eskatzen du. Frente Popularraren gobernua ahula da, eta militar katoliko, erregezale eta eskumakoak ari dira aurka. Iruñan Mola jeneralak estatu kolpea antolatzen du, eta San Ferminetan dena adostu dute. Karlistak eta falangistak ere batu zaizkie. Vino de Navarra antes de la guerra un batallón de regentes, todos Sí, formados por las calles, y un chico de enfrente nuestro, pobre Antonio, Sí. aquel también era, y se metió allí y anduvieron por Durango, todos, no sabes, desfilando, eso sí me acuerdo de aquel desfile. Durangoko erreketeak, karlisten beso paramilitarra, estatu kolpea prestatzen ari dira, eta Urkiolan entrenatzen dira Alejandro Valverde González militar erretiratuaren agindupean. Yo era niña, entonces yo era niña que vivía bien. Pero llegó el año 36 y todo fue a la hecatombe. Uztailaren 17an, Espainiako armada altxatu da Afrikan, garai hartan Espainiako kolonia. Bat egin du matxinatuekin Nafarroan agintzen duen Mola jeneralak. Franco, Errepublikak Kanarietan militar legez lanean duena, Marokora doa hegaz, kolpea zuzentzera. Durangoko erreketeak, uztailaren 18an, Garai inguruko mendi batean elkartu dira eta armak banatzen hasi dira. Baina Durangoko Guardia Zibilek, errepublikarekiko zintzo, karlisten plana zapuztu dute. Uztailaren 25ean, Guardia Zibilek hainbat karlista matxinatu, atxilotu eta kartzelaratu dituzte. El 18 de junio del 36 estábamos en la playa de Deva y recuerdo porque es que al regresar a Durango, nos obligaron a agacharnos en los vagones porque había no sé qué movimiento militar en alguna de las estaciones. El día que estalló el movimiento, la hermana que se murió y yo, fuimos con unos amigos hasta Ízaro, en el bote. Y cuando llegamos de allí, nos enteramos que había estallado el movimiento, como se decía entonces. Gainerako herrietan legez, Errepublikaren defentsa ezkerreko alderdi eta sindikatuek antolatu dute, defentsa batzordea osatuz. Durangokoak, Jesuiten ikastetxea, Santa Susana eta San Antonio komentuak hartu ditu bertan gerra zerbitzuak jartzeko. EAJk 26an hartu du Errepublikaren aldeko erabakia, Otxandioko bonbardaketa latzetik 4 egunera. Lo de Franco fue un asalto que cogió el poder por las armas, porque le acompañaron los alemanes y los italianos. Le acompañaron. Y ahí pues cogió el poder el Franco. Pero aquí era la república. La legalidad era la república. Que dixían los jesuitas. Zapadores en Santa Susana. Zapadores en Santa Susana. Luego en el Sí. Santa María fue intendente. Y los maristas. No, a nosotros dábamos en la calle Barría porque los maristas había otro batallón de gudaris. Ah, también. Y luego intendencia también en la iglesia. La iglesia. Que habían vaciado para cuando el bombardeo ya no estaba intendencia. Ya no estaba intendencia. Como vino, era en Semana Santa, libraron todo para Semana Santa. Y luego echaron a las bombas. Sí. Arek ez zuten politikarik, arek erromeriara joateko bai todavía 22 urtekin. Gure aitek, ba hori, hegazkinek eta papelak eta hau eta beste, eta aitek esan zuen, venga, venga, jaizek ez dakit zer, da, airatu biu karru hau, utzitu, bezai emon, da hortxe. 1936garrena, ze egun baltza garagarriak, 22 eukazana. Jaietan ziren otxandioarrek bizia galdu ebena. Gogoratzeak min emon arren hasten itxi ezin dana. Gasteiz aldetik bi hegazkinek urratu eben zeru muga. Handik honako plaza gainean suertatu zan burrunba. Papelak die, diharka umiak zerura. Handik honako errekatxoan laster gorritu zan hura. Uztailaren 22an, altxamendutik 4 egunera, Otxandio bonbardatu dute. Herriko jaiak dira eta herritar guztiak daude kalean. Goizean, Logroñotik datoz hegazkin bi eta zeruan ari dira hara eta hona herritarren jakinmina piztuz. Baina halako batean, bonbak jaurti dituzte. Baginen eta bagare, Otxandioko herrixe. Otxandioarrek jakin eben ze kolore eukan bengantzak, bonben txistua da danborrotza ekarren herio dantzak. Gero Durango, gero Gernika, zu berberaren errautzak. Txingar bizitan mantendu ditu kontatzeko esperantzak. 58 hildako, gehienak emakumeak eta umeak. Zaurituak Durangora, Zornotzara eta Bilbora daroazte. Europan gertatutako lehen bonbardaketa zibila da. Gerraren gordina heldu da Durangaldera. Egun sentiak ekarri eban 40 urteko gaba, bildurra lotza eta isiltasuna izan ziran ugazaba. Baina orduko diharmutua gaurko gurea botza da. Bihar be entzun dagien gatoz handik honako plazara. Herri zaharra da barrixe bizi guraz betie. Baginen eta bagare Otxandioko herrixe. Herri zaharra eta barrixe bizi guraz betie. Baginen eta bagare Otxandioko herrixe. Hemen izen zan, plaza honetan izen zan, bombardaketa eta sarraski handizena. Hemen bertan, 60 otxandioar hil zien, gehienak umiek, familia osuek. Ize generazio oso bat galdu zan Otxandion egun horretan. Irailaren 25ean hegazkin batek bonba bi jaurti ditu Durangon, frontoian, eta 12 miliziano hil ditu. El primer bombardeo que hubo, que estaba mi hermano Liguria y otros también en el frontón. Estaba jugando a la pelota, pasando el rato o lo que sea. Y allí le cayó herido. Yo a mi hermano lo tenía oír a Joseba siempre, que estando en el frontón, empezaron el bombardeo y él notó que uno todo ensangrentado se le agarró encima. Eso me acuerdo que siempre está contando. Y mi madre muchas veces decía, ¿y tú cómo estuviste allá, mamá? Porque tenía que ayudar, porque fue todo de repente. Estaban jugando a pelota y empezaron a echarles bomba. Hermodo kalean dago kartzela, eta bertan preso karlistak. Errepresalia legez edo, lagun talde batek kartzela hartu, 21 preso faxista hilerrira eroan eta bertan fusilatu ditu. Baina Durangoko altxamenduaren buruak ihes eginda daude, edo Bilboko kartzelatan, eta ez dituzte hilko. A consecuencia de un bombardeo mueren unos milicianos que estaban jugando en el frontón, creo que fueron 11, y entonces pues otros milicianos que estaban, diríamos, acuartelados en Durango, pues fueron a la cárcel, donde había 22, creo, 22 presos políticos, carlistas la mayoría, desde luego simpatizantes de la sublevación, y mi padre se opuso, forcejeó con ellos, y no sé si tuvo un arma en la mano, porque hay alguna versión que lo dice así, y bueno, pues nada, los pasaron sobre él, sacaron a aquellos presos de la cárcel de Durango, los llevaron al cementerio y los fusilaron. Nosotros siempre estábamos jugando en el cementerio y el enterrador nos dijo, como ocurrió, que había uno que él creía que le iban a matar. A él. Sí. Ah, sí, creo que sí. Que se ponía delante, aquí esto no se puede hacer, de hecho, y alguno le preguntó, ¿y quién era ese? Sí, yo no sé, yo estaba medio loco. Faxistek Araba eta Gipuzkoa hartu dituzte, eta frentea Durangoko inguruetan da. Intxortan gudariak dira, Sabino Arana, Eusko Gudarostea, Arratia eta Padura batailoikoak. Kanpazarren, Hermanos Proletarioseko milizianoak. Udalaitz inguruan, Isaak Puente eta Malatesta batailoiko miliziano anarkistak, eta Izquierda Republicanako Zabalbide batailoikoak. Urkiolan, hegoaldean, Oktubre batailoiko miliziano komunistak daude. Y yo me acuerdo que en el puerto de Ravete se le acababa el permiso, entonces tuvo que montarse en un autobús, no, en un camión. Y me acuerdo que yo le decía así a mi padre y le echaba besos. Es el último recuerdo que tengo de mi padre. Faxistek Madril hartu ezinik dabiltza eta iparraldeko frenteari lehentasuna ematea erabaki dute. 1937ko martxoan zehar, 80 hegazkin aleman eta 70 italiar bildu dituzte Gasteizen. Martxoaren 31an Mola jeneralak erasoa agintzen du. Hasi da iparraldeko borroka latza. Egun berean Durango bonbardatu dute. Yo recuerdo haber visto desde la casa de General Eguía, desde la galería, tenía una galería y sigue teniendo galería al río, y entonces asomarnos en la galería y ver los aviones maniobrando ahí arriba, que luego soltaban las bombas. Al principio daban unas vueltas antes de bombardear, ¿no? Cuando empezó la guerra, a él lo mandaron a la torre de Santa María, que era el que avisaba la llegada de los aviones. Una suave y luego si empezaban las 3 ya había que correr. Aquellas sonidos era alarma y luego eran... Goizeko 8:30etan, 5 bonba hegazkin eta 9 ehiza hegazkin italiar hurreratu dira Durangora. 50 kiloko 80 bonba jaurti dituzte. Herritarrak kalean dira. Andramariko elizpean merkatua da. Bonbek Andramariko eliza eta elizpea, Jesuiten eliza eta Santa Susanako komentua suntsitu dituzte, eta hainbat etxe ere bai. Azokan daudenak hil dituzte. Kalean direnak hil dituzte. Mezan daudenak hil dituzte. Etxean direnak hil dituzte. Cuando se produjeron los primeros bombardeos ya tenía 4 años, entonces recuerdo cómo había que huir de casa, siempre corriendo, siempre corriendo, escondiéndose y, joder, pues explosiones y polvo y sangre y tal, joder, terrible, el recuerdo ese es terrible. Corríamos en todo, nosotros siempre teníamos enfrente el refugio. El refugio, pero íbamos siempre para Retencho, para el camino al cementerio. Y claro, era todo un arbolado precioso, porque estaba de bonito aquello. Los lavaderos de ahí en San Agustín, pues allí se ponían sacos sacos de arena. de arena y metidos allí. Que era O sea, que seguro. Teníamos el río. Dice que el río que quitaba mucho a las bombas y nos metían allí, llevar la comida desde la mañana, lo que había de comer, y allí hasta la noche no íbamos a casa. Arratsaldean berriro datoz, baina oraingoan Durango eta inguruak metrailatzera. Durangotik alde egindakoak ehizatu nahi dituzte. Hil egin nahi dituzte. Otxandio eta Durango, Elorrio eta Gernika, eta beste hainbat. Europan herriaren kontra egindako lehen bonbardaketak dira. El refugio estaba en los sótanos de don Oscar Malos Echevarría, en Barrancalle. Y allí nos metíamos todos. En el ayuntamiento había un refugio allí que hicieron y allí cantidad de gente allí. Y luego ya pues de allí, como pasó eso, pues nos fuimos por ahí. Y allí al lado de una esquina, con su taza de café con leche, allí dice que muerto el pobre. Aquello también, fíjate, tres de una casa. Nosotros tuvimos suerte, ¿eh? En Calle Barría hubo bastantes muertos. Yo recuerdo que cuando salí yo del refugio había muertos en la calle. Claro. Dos. Y uno desapareció, no sé si le rompió todo. Apirilaren 2an berriro datoz hegazkinok eta bonbak jaurti dituzte. Berton, Frantziatik eta Ingalaterratik etorritako nazioarteko batzordea aurreko bonbardaketa ikusten ari da. 4ean berriro bonbardaketa berri bat. Uste da 281 bonba jaurti zituztela Durangon. 14.840 kilo leherkari inguru. Guztira 400 hildako, 71 eraikin guztiz hondatuta eta 234 eraikin kaltetuta, tartean zenbait eliza eta komentu. El día a día era así, era angustioso, era tremendo, ¿no? O sea, que no es que te tenían que contar, es que lo estabas viviendo, eras parte de esa tragedia. Pasó una bala y el compañero le debió de decir: José, de buena te has librado. Entonces, pasó otra bala y le dio en la cabeza y quedó seco allí. Urkiolan eta Elgetan faxisten erasoak odoltsuak dira oso. Hegazkin faxistek gogor jotzen dituzte lubaki errepublikarrak, baina gudariek eta milizianoek sendo eta gogotsu eutsi dituzte eurenak. Apirilaren 21ean faxistek Tellamendi hartu dute, Aramaiotik eta Otxandiotik joanda. Hegoaldeko defentsa apurtu dute. Memaia, Udalaitz eta Kanpazar altxatuen esku geratu dira. Ekialdetik ere, Bergaratik, Elgetari ekiten diote eraso faxistek. Erasoa latza da, eta borrokalarien ehunka gorpuz estaltzen dira zelaiak. Intxortako lubakiak gudarien eta milizianoen odolez gorritzen dira, faxisten hegazkinen erasoz. Etxe zahar baten egon ginen han, Elgetan, etxe zahar baten. Ta ba, egon, gabetan gorru zein, ba, egon. Da, hain juzkuen erretire egiteko. Da, orduen txek erretire egin ginen, da, atzera eta atzera eta atzera, Soduperaino. Da, antxe harrapatu prisioneru. Apirilaren 24ean, Intxortatik faxistak Elgetatik hurreratzen ikusi dituzte. Intxorta defendatzea ezinezkoa da eta alde egitea agindu dute. Apirilaren 27an, faxistak Durangora hurreratu dira. Hilerritik Santikurutzera bitartean dago prestatuta defentsa, baina erreketea iparraldetik ere badator. Azkenean, altxatuen indarra ikusita, gudariek eta milizianoek Bernarantz jo behar dute. Nadie nos trajo el cadáver ni nadie nos trajo nada. Luego quedó, hizo añicos. Cayó donde estaba estaba debajo de un carro de bueyes y allí cayó la bomba, añicos. Da gero Bilbo galdu edo ja bienien, ba, ja esparzidu izertu ziren, da batzuk etxera, beste batzuk bertan gelditu ziren, da gure aite, ba, ez dakit. Hala ere, Durangon badira zenbait miliziano eta gudari han eta hemen herria defendatzen. 1937ko apirilaren 28an, Durangoko faxistek harrera egiten diete Montejurrako tertzioari eta Espainiako bandera bat eskaintzen diete. Banderan zera dio: Durango a sus liberadores. Ordutik, karlistak eta falangistak jaun eta jabe dira Durangon eta nahi dutena egiten dute. Los gudaris les mandaban de refugiados a uno y a otro. Cogieron los bueyes, las vacas y los carros y eso, y a un lado y a otro. Y los que quedaron en el caserío, pues robaron a los vecinos todo lo que pudieron. Y aquellos eran los que a favor de Franco. Requisaban todas las casas. Toda esta gente que había marchado porque tenían que marchar, requisaban todas las casas, todas. Y nosotros éramos niñas y nos llevaban, ¿eh? Porque íbamos nosotros y, ay, venir un mecho y nos dan unas muñecas, lo que podían, y llevaban, arrasaron todas las casas de Durango. Da handik desaparizuen eta gu bueltan etorri ginen erako Durango topa ginen etxie garbi, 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 garbi. Garbi, garbi, ba ez genuen topau ez ixerarik, ez kullararik, ez katxarrorik ez ebez. Da horiek ez abezan eruen, ze zizeiki esan atara atetik. Fui a Barcelona, y de Barcelona salimos para Francia. Llegamos a Toulouse. Hasieran Ramon Olalde da alkate, baina uztailaren 29tik aurrera Adolfo Uribazterrak hartu du ardura hori, lehen udal batzar faxista osatu eta gero. Baina gerra ez da amaitu durangar askorentzat. Bilbon, Santanderren eta Asturiasen edo Bartzelonan ari direlako faxistei aurre egiten. Francok 1939ko apirilaren 1ean gerraren amaiera iragarri arte. No ha llegado la paz, sino la victoria, dio jeneral faxistak. Eta gerrako azken partean horrela erantsi zuen. Sub. La guerra ha terminado. Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El generalísimo Franco. Gerra amaitutzat jo dute faxistek, baina are latzago eta gorriago izango da askorentzat gerra ostea. Sufrimenduak jarraitzen du durangar askorentzat. Diktadoreak eta eliza katolikoak, gorriak eta separatistak desagertarazi nahi dituzte. Los italianos, los alemanes y los moros fueron los que ganaron la guerra de España. 1940ko urriaren 23an, Franco Hitlerrekin batuko da Hendaian, eta munduko gerran laguntza eskainiko dio. Gauza bera gertatuko da 1941ko otsailaren 12an Italiako Bordigeran Mussolinirekin. Cuando venían aquellos pocos milicianos que habíamos perdido la guerra. Y cuando venían los otros que habían ganado, también me acuerdo yo de eso. Aquellos negritos moros que venían. El día 24 de octubre, pues encima de la taquilla había una lista, la ponían todos los días, puestos en libertad en el día de hoy. Y ese día aparecían 13 nombres, entre ellos el de mi padre, que es, los que habían sido fusilados ese amanecer. Gure ama ba kontu egiten, gure amak esateko erderaz bezekien. Ta Durungotik joen zan Puerto Santa Mariara. Aite, bai, gizona ikustera. Sasoi honetan, diktadura frankista odolzaleak 270.000 lagunetik gora ditu preso. Horietatik 20.000 inguru emakumeak. 1943ko apirilean, 82.467 dira presoak Justizia Ministerio frankistaren arabera. Cuando ya no estaban los prisioneros que No, no estaban. No, después estuvieron las mujeres. Tú te tienes que acordar, yo me acuerdo que en el bar Vicandi había un mantel grande que habían hecho las presas. 1940ko urteberri egunetik aurrera, Durangoko Damas de Nevers komentuan ez daude langile batailoietako preso esklaboak, emakumeak baino. Emakume horiek abere bagoietan eta baldintzarik okerrenetan ekarri dituzte Durangoko kartzelara. Kartzelan bertan, ordea, baldintzak ez dira hobeak, eta euretako batzuk eta beren umeak bertan hilko dira. La cárcel de mujeres. La cárcel de mujeres allí. La Dama de Nevers. Que muchas veces nosotros, yo era pequeñita y en San Roque teníamos mucha costumbre de ir, decía, ay, cuidado que hay presas. Orduñara be joan izan. Joan izan Orduñara be, baina arrastorik ez. Bada errepresio faxistaren atal ilun eta ezezagunetako bat. 30.960 ume kendu zizkieten euren guraso errepublikarrei eta adopzioan eman guraso katoliko eta faxista berriei. Adopzio sistema justifika ezin hori Antonio Vallejo Nájera psikiatraren ideologia makabroan eraiki zen. Bere ustez, marxismoa buruko gaixotasun hereditarioa da, eta horrexegatik eten behar da bere transmisioa sustraietatik. Y a Franco tenías que decir, si no tenías palo y leña. Así es que... Ni aile bataiok egin egon zan. Da handik ostetik, geure gauza zeintzera joetiarren, harrapoa gabien, Durungoko, zela esaten da, Durungoko denunziak hartute, haintxe hartu abien, da kartzelatu egia bien. Los que viven en este primer piso son rojos separatistas, con tiza blanca. Con tiza blanca, que bajamos todos. Y fíjate, la puerta era azul, pintada de azul. Sí. Frankismoaren Ministerio de Justiziaren arabera, gerra amaitu eta gero, 1939ko apiriletik 1944ko ekainera bitartean, 182.628 preso fusilatu zituzten edota kartzelan bertan hil ziren. Gerra amaitu zenetik 1944ra bitartean, 300.000 edo 400.000 fusilatu zituzten, eta 30.000 baino gehiago desagerrarazi. Los raposos iban en un camión de prisioneros en un pueblo de Asturias y había el tercio de requetés, no sé si a la Virgen Blanca o al tío Zárate. Y les vieron a esos dos hermanos el camión y les bajaron. Pachi y Herminio. Les bajaron y les metieron en distintas habitaciones. Y a este, Herminio contó en nuestra casa, al día siguiente un chaval de 14 años le llevó el desayuno. Y le dijo, el que le han detenido contigo ayer, ya le han matado. Y le dijo, pues ese era mi hermano. El cielo y la tierra, el taller saqueado, la casa saqueada. Pues nada, todo el mundo a servir, a ganar la vida. Mi madre estaba en estado otra vez. Bakarrik gelditu ginen, bizok. Da gero ama ferreteran ibili zan, hasi zan bi herrien, da 40 urte baino gehiagoan egia bezan. Se quedaron con un niño de 7 meses, el más pequeño, Javier. Y eso, que se quedaron y vamos, en 2 meses que murieron sus padres, uno el 2 de agosto me parece y otro el 2 de octubre. Yo creo por ahí. Ahora no me acuerdo si es la madre primero o el padre detrás. La madre primero. La madre primero, bueno, pues eso, y que como sus hermanas, ella se quedó prácticamente sola con el cuidado del caserío. Francorentzat eta frankistentzat obsesio bihurtzen da Espainia garbitzea. Eta eurekin ados ez dauden guztiak hil, kartzelaratu, erbestera bidali, isilarazi edo umiliatu egiten dituzte. Bizirik dauden errepublikazaleentzat sufrimendua eta mina baino ez da. Guraso, senide eta lagun maiteak hilda daudela jakitea, kartzelan daudela jakitea, erbestean daudela jakitea, edo non direnik ere ez jakitea. Beharbada bide bazterrean fusilatuak eta bertan lurperatuak, beharbada kartzelan edo lan eremu ikaragarri batean. La hermana del cura, de De don Luis. Don Luis, eso es. Sí, esta... Bueno, aquella me miraba. Ah, honek. Ay, Susana, gorrixe, Gorrixe zaizue, gorrixe. Yo decía, pues ¿qué será? Gorrixe, si yo no tengo nada rojo. Me miraba, no tengo ni la alpargata roja, ni tengo nada rojo. Mira, mira, ya vienen los rojos. Llegaban negros. Rojos sí, pero con conciencia tranquila. Ja. Una rabia. Más carlistonas que el dolor, más malas que la lepra. Mi hermana la mayor tuvo que... De eso no sé, sí, qué pena que ya ha muerto hace poco. Ella sí Le mandaban a hacer servicio... A arenar todas las escaleras y todos los sitios de estos de... De la gente que era de la Falange. De la Falange, arenar las escaleras y todo. Y chalés, a limpiar chalés, A limpiar allá, chalés. Sin pagar nada, nada, sí. Eso era gratuito. Y también eché en falta cuando me casé que no estaba mi padre conmigo. ¿Sabes? Y muchas veces que yo veía a mis primas con sus padres, y yo me acordaba del mío. Pero eso nunca lo dije, lo tenía dentro de mí, porque yo nunca quise a ellos disgustarlos, porque me daban mucho amor. Askatasunaren burruka beti da gatza, ni burukotan laster zan, faxisten. Eta gero, sufritutako guztia gutxi balitz, azken mendekua, azken zigorra. Ahaztura. Guzti hau, askatasunari eta demokraziari eustearren, sufritu zuten guztiei eskerrak emateko da. Ez zaituztegu ahaztuko. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zahaztu gura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu. Ez duzu preguntarik egiten. Normalien, ba hori, gerran hil zala bakarrik. Muchas veces pensando que algunos sabían dónde estaba muerto y que no nos dijeron. Porque yo estoy seguro que si a media docena de Durango hubiésemos preguntado, sabrían que alguno de ellos la habían matado. Hor dugu lapurrek, oraino baten batzuk bizi dira. Queríamos traer los restos, ya te digo que hicimos lo posible por traer y no ha sido posible. Eskatuko nuke nik baki, denentzako, baki. En ese tiempo vivíamos todos con miedo. Y fui a Venezuela y allí conocí la libertad. Continuamos siendo vencidos y ellos vencedores. Lehen ez zegoen sufrimentorik, oin bai. Oin asko dago, lehenago ez zegoen. Víctimas. Aquellas eran olvidadas. Los rojos que si no sé qué, así es que menos mal que ya se habrá terminado todo ya, ¿no? Todavía habrá que seguir todavía con la... Me pusieron José Luis, pero si no, progreso quería aquel. Aquel era republicano verdadero. Progreso y libertad. Viva la libertad.